konta iguzu, zer dakazu guain esku artean, noa zua zurengo bidaia? Bueno, ba... Bidaiari amorratua da mamen, eh? Amorratua. Bueno, gaurre bidaia inte, eta azpetiti donosti. Ondo, ondo, ondo. Bai, ba, lehen gurtien abantan itzen azpetitik, bai. Bizekletaz, eta nahi nuen egin Eurobelo iru. Eurobelo iru? Bai, baitere, bai. Zer da hori Eurobelo? Ba, Europan panzear daudez rutak, bai. Ibilaldiek prestauta, ba, bizekletan ibiltzeko. Vale. Eta ruta horiek batzutan daudez prestautaia bizikletak ibiltzeko, bai. Gehi, ba, seinale guztiak indaleku, beste batzuten ez daude biriek egokitute bizikletan ibiltzeko. Vale. Baino, esan berda, Eurobelo iru, bai dago ia dena prestauta, eta da, zoragarria. Vale, eta nini noa ibili bertzean. Azpeiti Endaia, Donibane Garazi, bai. Tours, Orleans, Paris, bai. Eta Txarleroa. Dena, bizikletan ganean. Bai. Kontxiz, la morto, kasu sasotja. Bueno. Eta noaino, noaino gumertetak ero handikan. Eta handikan pasatzen txeaz, Alemani ondotiken, bai. Dinamarkara. Dinamarkatiken Oslora pasatzen txeaz. Bai. Hor ferrien pasau, berda? Vale. Eta gero, Noruega erdi erditikan Trondheimera. Trondheim bukatzen da, ibilbidea. Eta Noruegan otziten zako La Ruta Los Peregrinos. Berez, alkartzen da, bai. Camino Santiagokin Espainian Lisboara nio juteko. Eta zenba den moan pentsatzen zu idan aitea, iru urte, lau urte, zenba da hartu denetu zu buelta. Berrotamar, ez. ez dakit, bueno, geratzen zaitxit danea 3500 bat. Vale. Nik uste dute iru hilabetean edo egingo detela. Lehen nore, kilometraje horiek eta gutxi gura bera iru hilabete hor nun baiti bilin naiz. Bai, bai. Jope, eta bai. Orgun, zure bidea guztiak bizikleta gainean dira? Ez. Orantxen ibilin naizena Laponian, por ejemplo, abioian junitzen ibaloa, vale. Eta inarin egingindun trineuakin, ibilbide bat. Bai. Gaur eta trineua zerrekin bultzata? Gu. Zuen bultzata? Gu astue. Gu astue. Vale. Hori da, hori da. Osea, ez elurroren jakin, ez motorrakin tiratzen, ez trenegoa, baina zue tiratzen trenegoa. Bai, handaudez txabolak, refugioa, eta zuk ematen dezu janarila, hornilua, kanpina, bazparere, eta batiz bai janarila. Eta amarregunien, buelta, ziarka, inarin buelta, ospizka pasau, ura lakuan bertan izostuta nola dauen, ba, bueno, ba, lakue beha zulau, eskurakin. Arrantzaiteko zulau, ura lortzeko. Ura lortzeko, eta kozinatzeko. Ni goatzen nahi zion ginean Finlandian, nola arrantzaitea jun ginean, bai. Eta nola ematei zuen hori da, erraskarra, erraskarra, zulu, hain, atea. Ondia, pusketa, erra. Eskerrak, porque bestela... Dio, kaina bera txiki-txiki ja. Bai, bai, supermerkauetan, egoten dira, saltzen. Bai, berez. Eta, zesan behar nizun, zu beti bidaiatzen, o sea, hau zer da, zure ogibidea, ontaz bizizea, o nola dihoa? Nere ogibidea izen da, lehen osan dezun bezala, kooperatiba armana. Vale. Antxinako armak egiten ditugu. Vale, antxinakoak, vale. Polbora beltzakin, kargatzen zian. Bai. Bolia sartzen da, bai. Eta, ba... Eta horia estandaiteu, da bolateatzea. Baina tiro bakarra daukezu. Tiro bakarrakoa. Bai, eta horrega... Eta nunit ezen ditun arma horiek? Bergaran bertan. Bai, eta oraindikean jarraitzen dabe. Bai, eh? Bai, eta horiek iten diaz... Eta zun jarrun jubilatuta zaude? Bai, bueno, jubilau ez, prejubilauta. Baxa, esaten zuma gazte zaude, eta bai, jubilatuta. Bai, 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 ez da berreza, eh? Eta prejubilatu zea, eta zure nahi azertan, bidaiak indain, egin dain. Osasunak laguntzen duen bitartien, ba, bizitza esprimiu. Ondo, eta zer dakazu, hilabetero nola dakazu antolatuta? Bai, urtia. Urtia, bai. Bai. Bueno, niko... Hau nabazu pusketetan ni, bale? Hemen goxatzen jarriko deuta. Ah, bale. Bale, lehendabiziko geruza kenduko jo. Bai. Hauxe. Bai, azala. Azala. Bat. Bale. Eta hore, bai. Unei kendu jo. Hori bat kendu hau. Bale. Bale. Horra, ez eta hori nik kenduko jo bat bitzea. Ba, negua ontsa bukau da, eta ni negua eda elurra. Negua elurretan pasatzen zu. Elurretan pasatzen. Eta orduan... Azkenengo urte hauetan, ba, hemengo neguek, diez, erdipur dizkuek. Bai, bai. Eta... Elurra iteo, baina zituen junitea. Hori da, bai. Eta azkenengo, ondala, ez dakit, lau bost urte, ba, junitzen Japonera, eskiatzea. Elur hautza bila. Eta arra nivela, ikusten duzu, han benetan dagoela hotza eta elurra. Joan di mantentzean hori da. Hori da, hori da. Eta asko, izugarri asko. Orduen, urren gurtean juntzan noro gara, urren gurtean berriro Laponiara, eta hor nabil. Orduen, negua
Elurra. Elurra. Bai. Oinu da berrian. Elurretan zeitezu, bizikletan horretze ibiliko? Ez, ez. Bueno, bilo. Bai, aurten ibili naiz. Eskiatu, be bai. Bai. Iltzia garrita gurpilan, no? Bai. Jope. Bai, hemen ez dago ohitura hori, bai. Fondoko pistatan, bai. Daudez, bastarrak prestauta, eta... Peraltiakin, ez da, peraltiakin bai, esatean hola. Bai, vale. Bai, elurretan bertan sakon, zulo sakon batekin, eta ibilbidea bizikletantzako, eta kurpilek dauzkabe punte pasa bezala. Bai. Eta, esas, como dios. Bai, eh? Ba, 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 zora garri. Ez ez un golpeik hartu, estripo itxerrez balatu. Eretxe zehaz, baina elurre biguna da. Ah, bale, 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 hor duen ondo. Bai, hor duen, bueno, hor pixkanaka bizikletan azte zehaz. Eta bizikletan, ba, agustu arte. Bale. Eta neguan, bestela eskiature bat egiten duzu? Bai, eski hau pistan da mendilan. Jope. Hoi da, hoi sasoia. Eta esate zuen, mendik anibiltze zehala eskiatzen, eta guaine kanpo asko jute zan, baina hemen ebai ibili izan zehala eskiatzen, oze, oze... Bai, bai. Aben, elurra egin duenien, behitu, konfinaminto urtian, bai. Hogeita batian, kriston elurra intzuen, erregitako garai inguruen, Gabonetan. Bai. Eta izan zan oso kuriosua, porque hemen elurra asko botatzen du, amar urte pasatzen die berriro asko botatzeko. Oh, yeah. Bani junitzen, etxetik erten, Azpeitin, jarri azalak eskilei, xoxotea igo, eta eskiatzen xoxotetik an Azpeitira berriro jetxen ditzen. Herriraino? Herriraino. Katxila, amar, oide marka. Bai, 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 benetan, eh? Eta zuk usatzen duzu, ostra, juntzea munduen zehar, olako lekutea, baino etxien bezala, gustori, ez? Ni gustatuko zitena, sauz kondartza noiz izte zean, eh? Bueno, ez di askotan egoten, eh? Kampiñe eta kampiñetik anbera. Bai. Harri izango zan, harri izango zan. Harri pixka teiteko bai. Bai, bai, bai.